Kaixeko zentzuleok ondo torriari da saiora, politika kontu esariko gara ondorengo minutuetan, hauteskundiak begibistan dauzkagulako, izan be, hauteskunde urtia da aurtengoa, enteratu ez pagara be, derez udal eta fora hauteskundiak bageunkan, Europako hauteskundia be bai, eta bueno, azkenian, Espainiako hauteskundiak be izango ditugu, apirilean 28an, eta apirilean 25an izango dira udal eta fora hauteskundiak eta Europako. Bueno, testu inguru honetan, aldugu Podemoseko idazkari nausitxarekin, Lander Martinezarekin hitz egin nahi dugu, ondorengo minutuetan, eta hortarako konbidatu dugu, ondo torri gurela, Lander. Bai, ez zerrek asko. Bueno, karguan daroia zu urte bete eta jabete batzuk. Bai, ja, ma bostia urte utxu dela bera. Zai, izen da, zein izen da unerik gogorrena horretan. Bueno, egin esan, nahi tokatu zait urte eta piku gutxi gara bera lasaia. Egiaren nire arduran eta unen intentsiotan atera nintzen nien izan zen proiektutako bat alderdia baretzea. Barnetik, nik uste dut lortu egin dugula eta azken urte lasai bat izan dugula barne asuntoen inguruan. Eta horrek... Euskadi peñi peñez gauza. Euskadi, Euskadi, entzien dut Euskadi, azkenean, bestantzara bidatzen badugu, beste hartzak esatzen dira. Baina, beno, momentu gogorre, igual, asiera edizaia da, primaria batzuk pasa, adostasun asko egin behar dira, kampaina prozesu bat eta ero, eta orain, hauteskundeen prestaketa ere, igual, momentu gogorra da, baina ez negatiboki, lan handia badagoelako, baina, bueno, motivazio handia ere kartzen dugu, hauteskunde batzuk izatea. Horre bertatu zen ez, oinarri jabete batzuk, Juantxo Iturria, Gipuzkoako, aldu gure bozera maila, Gipuzkoako batzarra usitzetan, eta beste, talekide batzuk, bueno, kargutik kanpo edo, lagazin duzela, ez zer bertatu zen dugu. Bai, bueno, hori ez hori lehen, momentu gogorra da, horre egon dira, barne dinamika txarrak egon zidan talde horretan hasieratik eta pertsona batek denuntza jarri ziren hiru batzarkideei eta momentu horretan instrukzio eta gero epaileak inputazio bat ezartzea erabaki zuen hiru batzarkideei gure arautegiak oso argiak dira honen inguruan eta norbaitek inputazioa jasotzen duenean ezin daiteke egon arduraren lehenengo mailan edo lehenengo lerroan. Beraz, aukeratu genuen batzarkide bezala jarraitzea, azkenean ere, hilabete baten batzar nagusiak disolbatu egingo dira. Baina egia da ere, erabaki bat hartu behar izan genuela, pertsona hauek beraien ardura kargutik edo, batzar nagusietako taldearen zuzendaritzatik, bozera maietzatik kentzea eta bozera maietza aldatzea. Baina, bueno, ja, hilabete batzuk pasaira honen inguruan, batzar nagusietako taldeak funtzionatzen jarraitzen du, eta horrengo hauteskundeetan talde berri bat izango du. Gauzak bareago hortaz eta hauteskundeak aipatu dituzu eta hauteskunde begira jarriko gara. Bueno, lehen esan dut, berez maietzaren 26an deituta zeren, ez? Baduela eta jorra hauteskundiak, Europako hauteskundiak ere bai. Sánchezek hauteskundiak deitzia erabakitzen dau, apilean 28erako, ez dakit hori ustekabian hartu zinuen zuek? Hombre, ustekabian ez. Ustekabian ez, ja azarotatik, abendutik, ja, bueno, bagenekien baztegoela aukera bat horrelako hauteskundiak deitzeko. Azkenian aurrekontuen inguruan ez tabai da, ez txikoan ondo, alderdi sozialistak esituen ematen ez da ere Kataluniaren inguruko gatazkan eman behar ziren pausuak, eta horrek blokeatu egiten zituen aurrekontuen inguruko akordioak beraz. Gu ja hasieratik prestatu eginen, gu geure zerrendak abenduan izan genituen prestatuak hauteskunde orokorretarako. Beraz, behin kanpaina ditu edo behin hauteskundeak ditugu hasi gera, ja. Geure dauta baiekin, bai beraiek aurkezten, bai beraiekin ekitaldiak egiten baditu gurako aukeratuta ez beste batzuk bezala. Beraz, ustekabean ez. Bazegoen, Pedro Sánchez presidentziara heldu zenetik beti egon da hor zurrumbidea. Eta ziurgabetasun bat, ez? Hilabete batzuk izan die, ez daize balorazin joitzen duzuen Sánchezen gobernu labur horrena. Bueno, hazi gozoa, ez? Ezkenian...
Nik uste dute aurrekontuen inguruan akordio oso oso onak lortu egin genituela. Ez dira inoiz izango Alderdi Sozialistaren aurrekontu batzuk Unidas Podemosen aurrekontuak, baina lortu egin genituen, bueno, badibidez, soldata minimaren akordioa, ez, 900 eurora igotzea, dekretu bidez, bueno, aitatasun permisoen baitare akordioa, pentsioen inguruan hitz egitea, naiz eta azkenean, bueno, akordio bat azkar eta txarto nahi egin Alderdi Sozialistak eta hori ezertan geratu, baina aurrekontu oso sozial batzuk lortu egin genituen. Pena da azkenean, ba, leigaldi bukaeran aurrekontu hauek erori izanak eta ezin izanak aurrera eraman, baina geratu zen argi Unidas Podemos edo gobernu batekin negoziatzen duenean edo gobernu batean egonda, bueno, ba, lortuko dituela eta lortzeko almena badu, bueno, ba, aldaketa sozial handiak eta sakonak. Uh-huh. Bueno, apirilean 28koak Espainiako hauteskundeak izango dien lehenengo hauteskundeak aurten. Elkarrekin aldugu edo Unidos edo Unidas Podemos horixe izango da zuen marka. Erabakita dago ja. Izango dugu askoz errazago Elkarrekin Podemos marka izango da erabiliko duguna. Uh-huh. Legebiltzarrean daukagun marka berbera bi hauteskundetan. Bai, hauteskunde orokorretan eta bai maiatzaren 26an. Edo zen mutan be, naiz eta hortan diar duzuen, eta arabakit hartu da duzuen, ez tozu publikoki hain argi ez horren berri eman, edo bi aldiek, edo zerren zaitzen eten, edo bueno. Bueno, akordioak denbora asko eramaten dute, eta egia esan oso aurreratu da dagoela bai eskeranitzarekin eta bai ekorekin dauzkagun akordioak. Esan dezaket oso laizter berri emango dugula honen inguruan, oso laster. Lortu ditugula ja, bueno, hainbat akordio finko, baina bueno, hauteskunde batzuetan, bari berro gaitan apiku, irurogei, hirietan edo herrietan aurkezten zarenean, bai imaginatu zen nolako negoziazioa sortzen den, hainbat herriei buruz hitz egiteko, ez? Baina, bueno, impresioa oso gona da, egunero abeltzaranean hori izteko, danok aldi daukagu akordio bat egoko dela, bueno, esko dugu zen nolako akordio finala ateratzen den, eta noiz ateratzen den, baina ez ez dago akordio ezaren aukerarik. Laiztan esago dugu horren berri. Edo zen momentan, kalkulet elektoralak eta eginda, zuelako, aldugurendako, hor nada, Sanchezek hauteskundek aurratu izana, eta ez hauteskundek aurratik ditu izana, ala... Pues, zaila da jakitea. Hainbeste inestabilitatea egon da politikan, ez dakizu inoiz zelako efektua sortuko duen hauteskunde batzuk, ugal hauteskunde eta fora hauteskundeen aurretik jotea. Nire gustatuko litzaidake hilabete edo hilabete hauek dedikatzea fora hauteskundetara eta ugal hauteskundetara eta hitz egitea gure herrietan gertatzen den gozen inguruan. Eta, bueno, ba, nire hau hor estatuaren eztabaidak zati handi bat jarriko duela eta niri, bueno, ba, nahiago nuke erdei buruz hitz egitea, nik uste duelako momentu hori gara urtetan behin gertatzen delako eta horretarako momentua zela eta behar bada gure hauteskunde orokorrak urrian egitea, baina bueno, hau izan da gero esan zitzen aukera eta horrela egin beharko, baina ez dut lehen maldia da horrela egiten direla horrela hauteskundeak eta oso zaila da jakitea zer gertatuko den eta zer lagu influentzia duen batak bestean ja aztertu beharko dugu, bueno, pasatzen gero argi dago beharrezkoa dela hauteskunde demokratetan emaitza on bat izatea gero bueno, ba, kanpainan bat egiteko hauteskundeetarako. Edozen dut, abe, imaginatzen doa jazan dena gozatzen hasiak zaletan, niz eta lehen ikonetan dugu, ez, horren berri edo, zuen erratikotaren berri edo, bilaldarien berri edo, negozeketan berri aurrera, zuen baina zuek, lania lasitxe zarete. Ezen bazetan dauzkatu ez, ate baterako, herririk herriko zerren horrek, jokatera, kortxa, lastaten, gara, beste, herri gutxietan, nola dut zuen ikusa. Bueno, ba, Podemos en lana, alde horretatik, bete eta dagoz, berrogei
pinta bat herrietan ja badauzkau aukeratuta aldeolertate gaiak ostatzen zartzen da ariz arrasate nigo dudizar arrasateko zinagotzea izango da alkate gaia hori hori da pues bai hori hori eta rekin aldugu arrasaten nigo dudizar izango alkate gaia bai hori hori zio antigulako bueno beza ondrako lehenengo abrimaletan eta ere baita ere bueno ba itzi duguna beste enterdi ekin, bueno, borondatea da, denan borondatea da, igor gizar izatea, bakate gaia, arrasate. Gainera, bizin gozera euskal dugu, gaur egun, arrasate zutoria, ega bakarrik hau ezik, hori zaten zutoria, bueno, ba, hori kaltere, hau esaten du, berratu, daiteke, bueno, ba, ez dira bat bat hartzea, baina kasuanetan, ari dago, igor izango da, arkatea gaia. Eta, bueno, ba, beste zerrenda, bueno, ba, Arries Bergaran, Arries Arizabaletan eskoleatzen, eta egia da, bueno, ba, eko eta estrenitzako pertsonek, ba, dituztela zinagotzea, leku bat zuetan, eta hor, bueno, ba, iniziatiba beraiek hartu behar dute, eta beraik iniziatira gara, bueno, beraik, eta aldeak sortzen ari dira, ikusteko, bueno, beraik, entonces, ba, dupes eso, beha jarretu behar dituzte, unke horre egin da, okagu, zan dizuan, ez dara, bero, eta horret lekutan, erkatarriak aukeratuta, eso no intentan que te vaya quizando ir a la baña seguro ni que con la vista no gusta ni ella te vaya a seguir la pista nada por tu nivel de ti que la nori es guinda el tercer de la empresa duta usar tu ver tu coraña o es que la nizata como persona que puedes ver ni etan y pues va como hasta la usa etan eso es que tu tal ya no será el nuevo año si se mueve la nori de acuerdo a tu tal para que la gente de ahí porque se va a salvar y bueno María Valiente esa moda durante ti que autabaia, bueno, baita zerrenda osoa eginda, kasu honetan ere, prinsipioz eskerrizarekin akordioa itxia, baina gurea horren berri emango dugu behitzen den momentuan. Beraz, egia esan, baina kampainara prestatuta, kampainarako prestatuta, dobre lan egin badu antolatzeko, baina prozesu komplezu horiek, zerrendarenak, negozaketarenak, eta, bueno, baina ia bukatuta, ia bukatuta dure. Gipuzako zarratzitan zei batzak ira euskatzen dira gaino egun, zein da zuen egun. Ba, bueno, ba, berdintzea. Zei hauek berdintzea. Momentu zatea diren ikesta guztiak, bermatzen dituzte zei, bazalkide hori, konsientia gara. Momentu honetan, podemos eke iztatu osoan duen tendentzia, bueno, boto galtzearen adela eta beheratzearen adela. Egia da ere, Euskadin boto galtze hori askoz txikiagoa dela estatuan baino. Eta, bueno, ba, atreatzen diren inkesta, azken inkesta guztietan, bueno, mantentze bat, somatu egiten da, konkretu Gipuzkoan azken soziometroan, Podemosen bosan, igo egiten ziren, bueno, punto erdian, Estrasko baina igoera bat da, eta, bueno, Podemos estatu nahian dagoen momentuan ikusita, igoera bat, kasu honetan oso, oso positiboa da, ze, bueno, ba, zi, batzartideak, prematu egiten ditu, horrelako emaitza batek, beraz nik uste dute, aspira zirik errealista errealistena izango zela, zibatzerki horiek mantentzea, eta gaur egun dugun, bueno, ba, influenzia eta zio politikoan jarraitza. Zer abizila, ez, ezkerreko alderdi batetik, ba, ez ikusten ari garen eskumaren horraka, hau ez, inkluzioa, edo atzerak kada, hau, beriziki, Andaluzia kontuzko denostean, boxen, alarpena denostean. Eta ze influenzia horiek euskal garrian, edo, ba, kezka handiarekin. Kezka handiarekin ez bakarrik boksa gertu delako. Kezka garria dela, bueno, ba, eskubiturako eta politiko bateko nahi dut horretan, bueno, ba, inbeste, bueno, ez albeste dut, baina, bueno, ba, baretu komunikabide batzuk, ez egiten, eta hor dago arazoa, eragina. Agenda markatzen du. Agenda markatzen du, ez uneko aldardien alderdien inguruan, alderdi popularraren agenda markatu egiten duen konkretuki, alderdi popularra gaur egun, bueno, nik uste dut erabaki oso txar bat hartu egiten duela, eskuin kulturera begiratuz, ez dakit zer lortu nahi duen, suposatzen dut polarizazio bat, baita ere lidero baltak eta egon, da, bueno, baina narrakoirekin ez berentasun bat, ez, askoz diskursio ideologikoago bat egiten dute, baina beti erreakzioan, ez, feminismoari erreakzioan, migrazioari erreakzioan, segurtatari duzkoa,
alako diskurtsoak ez dute inoiz onurarik ematen herri baten eraikitzean eta politikaren progresuan ez. Eta horrek eramaten gaitu bloke argi batera, atzera, koinaden bloke argi batera, eta naiz eta Euskadi, indar politiko hauek, zera representazioik eta alderdi popularrak eta bozka diago galdu, estatuan gertatzen dena Euskadi badu bere influentzia, ikusi denuen alderdi popularrak ja atera zuen transparentzien asuntua, eta nola, Estatua espetetzea, beraiek horrean egunterako legea saltatuz. Ba, horrelako gauzak, eskuina egutegian egonda gertatu daitezke. Gertatu daitezke, eta berrogei urtetan oso motel egin den lan bat, bueno, eskubideak gaur egun diren asuntoa, ez da baidatu, ja ez diren ez da baidatzen asuntoa batzuk, ez, bueno, emakumen eskubideak, langileen eskubideak batzuk, bueno, zin horrelako, hauzak, atzera gota daitezke eta desarmatu daitezke eta horrek, bueno, ba, estatu osoan egiten dio eraiztia eta Euskal Herrian ere duzki gertatu daiteke arazoan dinak egotea bueno, esan duan bezala ikusten dira arazen lagoten daitzea zenten ari dira Euskadia begira alderdi popularrak beraz nik uste Euskaldunak berrein gozaren batean urrenko eskundetan harri izan behar dutela zintzuk izan modien autogarroa defendatuko dutenak eta Euskal Agenda Soziala defendatuko dutela, kontu guztu dutu kasu honetan, karri niko denosek, eta belgarretasun handia duela Euskal Gintaren zat kongresuan, eskenea, nahiz eta egual, goste dozei, diputatu batera Euskadi, gero izan modu, gero lagun daukago, gero gaita zazpi diputatu kontalde bat, eta gero gaita zazpi diputatu hilek, defendatuko dute Euskal Autogarroa, talde oso bat bezala, maiate egin dute bezala, orduan, bueno, hor, zute Euskal Herritarrek jakin behar dutela, zein zute defendatuko dute, eta zein zute izango dira gari barriako, horrelako, bueno, kontentzio pareta bat jartzeko kongresuan. Ikusten da zu daute harik, italdi honetan, eta espaiago kontu dinamitzeko, defendatu da moduan, zentzura mozina dena ustian, ez, Pedro Sánchezek izan zituan, babes horrek, urren montezkundietan, bueno, Sánchez de presidente bihurtzeko aukera ari gertu guztan duzu. Ni guztu du bai, Sánchez de presidente izateko aukera palago. Gero ja, nola jungo dara horrela gobernu hori, bueno, bai, ikusi beharko, bai, ni guztu dut hor Sánchez zen, bueno, baita ere, refleksio bat egin behar duela, osarte bat egin behar duela, ikusita zein izan dena aukeratu duen bidea azken hilabete hauetan, eta osertakoa izan behar da. Eta aukeratu behar du, zirbeki zein izango den berak hartzen duen bidea eta zein izango den berak lan egiten duen blokea eta ezkerreko blokea bada, gazio nintzen den blokea bada, orduan, bide horretan, bueno, ba, legea di lasai bat eta bea ikitzaile bat izango du. Baita nahi noski ere, alderdi katalanak ere behine hausnarketa egin beharko dute eta metzatu beharko dute beti kontran egon da ezin daitekeela ireiki alternatiba edo plantasun alternatiba bat estatuan eta horrein badagoela aukera bueno, progresismotik estatuaren eraikuntza beste begirada batekin ikustea eta beste begirada batekin pentsatzea eta aukera horiek izateko nintzut argi eta barri blokea horrela koina sortu eta mantendu bloke horrela koina ipatea ikutu eta gurela etorrita eta barri antzatzuk zeuek izana urrengo hauteskundetan eta biziki eta joan hauteskundetan ostian eta bueno, aldaketa gobernuak edo gobernu aurrera koiak edo pasatuko dituzuela edo gortarako berdu zaletela ipatzen zela, posible guztan duz hori sozialistekin egin zelurekin batera bueno, posible gainean dago gainean dago eta mantendu egiten da argi eta argi ikusten dut gaur egun argi ikusten da edo debetzarrean iru horrelakoiak egiten diren iru indar politikoak bueno, familiengoa batu egiten dutela eta mazortzi zarkide editu erratzen da batzuk konpeatu egutela Euskal Herri Jeltzalearen egutea eta beste batzuk bueno, ba, batzutan ezkerako bidea hartu, beste batzutan Euskal Herri Jeltzalearen bidea hartu baina nik uste dut borondate garbia ia badagoela edo daitekeela herrietan ba, gobernu aldaketak ekartzeko
gobernu horren apoiak ekartzeko, airea zaitzeko, aibatu da etxetan, bere, bueno, berberak egon diren, berroi urtetan moderatzen, eta horretarako, eta berriro ere ausardia eskatu gartzaile, alderdi horrerako jein gehien bat, alderdi sozialistari, eta alderdi sozialistan, nondiko, zaukeratzea, jarrean jarretuko duen, supervivenzia bat ditu eskualderdi jeltzalarekin. Azkenean alderdean supervivenzia jartzen dute eskualderdi jeltzalaren eskuetan, edo politika horrerako jak egiteko gobernuan sortu nahi dituzte. Eta hor, ikate, bueno, ba, adibide, egon daitezke, ikustu, tankiena, Gasteiz izan daitekena, ez? Gasteizen portoa, oso fragmentatu dago, eta bai, bueno, alderdi aurrerako jek, hainbat, hainbat zinagotzi, batu egin izatelu. Zer bertatuko da, okera hori dago inean, bukati daukam, bukaita, alde aurrerako jek, oskatu egin kontu. Baina hori gaina, eta bai, ez da sozialisten finantzen dugu, bueno, kontaktu txikiak egin dira, bai, diko zuazterra. Horretarako, kampainan baudenian, bai zailagoa da kontaktuak egitea, baina bai publikoan, bai privatuan, harri esatiet gure proposamena benetakoa dela, serioa dela, eta aldugunean edo, bueno, detaile gara irtenean izan ezin dugula hori inguruan sakonago, eta bakoitzak bere erabakiak, edo bere zilegizko erabakiak aukeratzeko, Bueno, lege bizarreko kontuak ez, badare, bi ponentzia nahiko, bueno, eskutze politikoa dutena, ez bakera eta autogelu ponentzia, biate, bueno, lan hondi zein da bena, baina hortxe, momentu guztak nahi, ez da bai, nola, nola ditu ez, zera badiru di ez, postura nuniko da, eta bakearen gaineko ponentzia, bere, abian, dutela, abian, zertala, ez da bitte, gauzak, urgunotetik, bizkate, urbiko bezin posturak, estructura
aztertu beharko ditugula, baina, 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 autogono konponentzian ere, azkenean, badago, zerroako aukera kartzen dut bakoitzak. Eta ikustruktor, akore zabalagoak egiteko aukera batzorela bukarretu dunia dago egiturako meganean, hainbat proposamen, eta hartu zutea euskera izan zan, bueno, bera egin gehiagoarekin, horrela jutea, zilegia, baina, ikustrut, akartxe zelarien hori, gehiagatuzko dut egitzaren eskutik. Bueno, azkenean gombiotu edo martxoaren sortziaren bultan eta martxoaren sortziko bilabaren bultan edo plan inguruan editz egiteko aukeratu edo aprotxatuko dugu. Ez da gizuzan, ere bai guruzo. Ni konkretu kiez, azkenean gali mugimendu feministak eskatu dena izan da emakumeak greba egitea eta gizonak alduten heinean eskatzea zaintza lanak egiteko. Nire kasuan, ez da zaitza tabarik, orduan, bueno, ba, pleno badago ostiralean, ostiralean eta letan ikrena da jokoraiz, baina ikusitan dure taldeko guzti gero bai gautelak eta azte talde ba, dilegoenak baita ere, segurenik plenoa suspenditu egingo da. Zer, gara egizarian, zer batean lagun ez da regu egun, eta bizti zen gomen? Ba, ez da txernako, gero eta malau bat, ez beteke bat, gehiago bat, gehiago da, gehiago bat, baina kasu eta aldat popularreko makuna guztu dut ez dut zela da marik egin, eta guztu eta beratzi pertsona hongo zera, izan bat zuek ere egun hartzen bat zuek parante gara bako emazten egon. Eta kariari eta bueno, kontuan ekin bako zer ikusia askatu zuzostaz panesinak ere matizaren aurrako ere bat egiteko, guztu ez dut ez dut zela bertan, ez dut zela hori kertilatzen dut zuen. Bueno, eta kariari eskatu dizkegu, Egia eta gauza, indarkeria matxistaren hartuko borroka hartitzeko Euskadi. Egia da horretako puntu garrantzitsuenetako bat da legea egitea edo berdintasun legearen modifikazioa egitea, bueno, mazertzeko indarkeria matxistarekin zer ikusia duen guztia, eta hori aurrera jungo da. Ikustot emakundek proiektu hau, eta proiektu hau testu dela hau, edo araste honetan hau, hau testu dela hau proiektu hau. Eta badiru di gutxienez horretan, euskalitzak, bere lan egiten ari dela, aztertu beharko dugu legea, aztertu beharko dugu zerrako zaukortasun hau behar, baina ere bat ditugu gure proposamenak ziren horretarako, eta oso adiago gogela proiektu honen inguruan, baina horret ez ditu ere erantzun guztiak ematen eta egitakirean bezitaren inguruan, hor, departamentu guztiak implikatu behar dira, politika sozialetan, zorgutuz politiketan, bueno, en fin, genero politikak transgazan eta datu behar behar dira, botan mugosuan, eta horretan, eta zuen, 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 e